Kantatu nahiaren planta, adar jotzea izan da todor, adar jotzea barka, amaidezagun oaingo saioa, imitatzen hasi data, amaidezagun oaingo saioa, imitatzen hasi data. Txinoko euskaldunon bilera, da saioan osagarri, urez handiko agurra behar, gaur zuentzako ekarri, elkartu gera eta bihotzak, zabaldu ere bai elkarri, bazkal ondoan gure aldetik, zertxo bat nahi gendun jarri, hitzekin jolas egin nahi dugu, zuentzako gozagarri. Arratsalde on denoi, besarkadak jasoz, hemen egote hutsa, bada nahikoa poz. Festa handia egin behar dugu ados, guretzat handiago izango da askoz. Ez gatoz jasotzera, ereitera gato. Arratsalde on ta eskerrik asko, hau bai ederra guretzat. Ikusten dira bete-beterik jangela honen lau ertzak. Eta horrela betetzen dira, zuen ta gure ametsak, beste asmorik ez baita kargu, etxe honetara behintzat, saio eder bat osa dezagun, zuekin eta zuentzat. Kaixo txinoko euskaldun, zuentzat nahi dugu jardun. Kaixo txinoko euskaldun, zuentzat nahi dugu jardun. Guretzat hau ore bat, ta poz bat dela demagun. Batuta hainbeste lagun, ongi pasatu dezagun. Nola gabiltzan esan nahi nuke, eta torri oneraino, goizean goizika erdi honean, izan gera lainoraino. Hemen zuekin izatea da, gauzona eta ez da engaino. Beste inora ez naiz joaten, gustora onera baino. Beste lekura ez naiz joaten, gustora onera baino. Kantan egingo dugu aurrera,
jokatzera. Izta errimaz gatoz gogoz jokatzera. Hemen gure kultura gatoz ospatzera. Askaitezen ta denok goazen gozatzera. Okay, so this is the closure greeting. After that, what we normally do, there are two options. I can give them a topic, or I can let them free. So I guess that this is the land of freedom. So let's start with freedom a little bit, okay? So I'm gonna let them sing with a no given topic. It's true, remember, that this means that they've been here, we've been here having lunch, and we've heard the things that have been said. So it could happen that they're singing about the things and the announcements we already heard, okay? I'm gonna say pretty much the same now in Basque to do the traditional way, okay? Bidea libre, migraña libre, utzi nahi diot atea. Hemen zuekin bazkaltzeko guk, bagendun borondatea. Aukera izan da ta nahi genduke, guk eskerrak ematea. Horea da zuen festa baten, guk lekua izatea. Horea da zuen festa baten, guk lekua izatea. Lekua jarri digute eta jarri gaituzte eroso. Denetik ere eman digute orain gazi gero gozo. Eta zuekin egon ala, pozgarria zaigu oso. Kanpoan bero egiten baitu, ta barruan berriz goxo. Kanpoan bero egiten baitu, ta barruan berriz goxo. Bertsolaritza ederra dugu, baina izan leike makurra. Errimaztuta erori eta bateko leiketa lurra. Gaurko honetan ala ere utzi, dut nik barneko beldurra. Ea noizbait heltzen dudan han, bertso gaineko gailurra. Ea noizbait heltzen dudanik bertso mendiko gailurra. Oraino iritsiarren, azkar erori zintezke. Horretarako aski baitira, olako zenbait albiste. Txino inguruko euskaldun asko, daude goibel eta triste. Txalobanakin agur ditzagun, Mitxer plata jan bat iste. Txalobanakin agur ditzagun,
Michel Plata eta Batiste. Ikus nezaken ere aurrean, bai maite zuten lagunik, ikus nezake seniderik ta ikus nezake ezagunik. Nere partetik ere musu bat, itz bide hontan jardunik, ezagutu ez nituen arren gertu sentitzen ditut nik, ezagutu ez nituen arren gertu sentitzen ditut nik. Joan dira ta bihotzan degu, guk mina eta samina. Naiz ta bizitzan denontzan degu, eriotzauka ezina. Gaur positibo izaten denok egin daigun alegina. Zeruan dute jaunan etxean beren etxea egina. Zeruan dute jaunan etxean beren etxea egina. Gizakidenak ezin ezarri, eriotzari esirik, ala ta guztiz oraindik ere, badegu zer ikusirik. Une gozoa izergatik jarri, malko karrasta gazirik. Gaxo zirenak hiltziran baina, itxaropenak bizirik. Gaixo zirenak hiltziren baina, itxaropenak bizirik. Naiz bukaera ailegatu den bizitza oso bat igaro, ta hasten dena bukatzen dela onartu beharra dago. Bizitza zer den zoragarria, ta berezia zeharo, joaten dena sentitzen dela, inoiz baino gertuago. Joaten dena sentitzen dela, inoiz baino gertuago. Eriotzakin gelditzen gera gu denok beti kolokan, gorputz guztia eta bihotza degun egarrez malkotan. Ta orain zerura jarriko naiz ni, kantuan ni honakontan. Antxe daukate Joni Kurutxet egingo die bertxotan.
Antxe daukate Joni Kurutxet egingo die bertsotan. Bazkalondoa zertan triste du, hainbat albiste tristekin, hainbeste lagun elkartu eta atera behar etekin. Nik bi helburu bete ohi ditut, txinora bisitarekin. Lagun zaharrak agurtzen ditut, ta lagun berriak egin. Lagun zaharrak agurtzen ditut, ta lagun berriak egin. Lagun berriak egiten ditu, hori dugu ezaguna. Hori da berak bizi osoan egin izan dun jarduna. Egia esan mundu osoak nahi du izan zure laguna. Nork ez du nahi ba ezagutu ben gure berso txapelduna. Nork ez du nahi ba ezagutu behin gure berso txapelduna. Biok daukate bene-benetan oso handia den fama, ta zorionez etorri dira kantuan gaur gure gana. Hau niretzako bene-benetan da handiegia lana. Hauen ondoan kantatzea da 200 kilotako zama. Hauen ondoan kantatzea da 200 kilotako zama. Zeure aukera zenduen todor, lastu norri heltzea, beste biderik ez daukazu oin, ondotikan jarraitzea. Bizitzan zehar normal liteke, etxai batzuk agertzea. Nik nere esku izan nahi nuke, lagunak aukeratzea. Nik neure esku izan nahi nuke, lagunak aukeratzea. Todorrek ara zer bota digun, bere hitzak nola batu. Nahi duela ta egin duela, alperrikako bidatu. Sebastianen atzetik goaz, horixe guk aukeratu. Bere atzetik joaten saiatu, baino ez harrapatu. Bere atzetik joaten saiatu, baino ez harrapatu. Harrigarria gaur Sebastianek hementxe esan diguna. Nola baitean bere atzetik egin beharko jarduna. Etxaia dela esan diguta,
uste nuen nik laguna, baina etxaia bertan izantea, ona dela da ezaguna, baina etxaia bertan izaitea, ona da gauza ezaguna. Okerrezpa naiz todor sortua Venezuelako lurrean, gero Parisen edota Boizen bizi ala beharrean. Okerrezpa naiz orain Donostin bizitzaren ondarrean, mapa mundia ikus daiteke hemen gizon bakarrean, mapa mundia ikus daiteke hemen gizon bakarrean. Arata ona ibiltzen da hau erabat nora ezean, mugitu egin behar du batek leku finkorik ezean. Beste batera bidaltzen dute herri batera heltzean, martxa honetan bukatuko du Sebastianen etxean, martxa honetan bukatuko du Sebastianen etxean. Nire iseka ari direla badaukat hemen susmoa, nola baitean beraz bertsotan, orain erantzutean noa. Jakin zazue mundun guztian, naizela fenomenoa, goitizena dut jakin zazue, todor todo terrenoa. Goitizena dut jakin zazue, todor todo terrenoa. Fenomeno takeldiezina, ezote dugu arraro, 4x4 izan liteke, hau lau hanketan balego. Gure etxean bukatuko du, arriskurikan ez dago. Zeren etxetik bidaliko dut, etorri baino lehenago. Zeren etxetik bidaliko dut, etorri baino lehenago. Todo terreno 4x4, juzkatu eta epaitu, bere ibilerak dagoeneko harritu egiten gaitu. Kontuz ibili lagun maitea honek hasita amaitu, zure etxean sartu baino lehen bidali egingo zaitu. Zure etxean sartu baino lehen bidali egingo zaitu. Bertara joanik ez dut nahi eta egingo dut ies bela, nola baitean erantzungo dut honek egin duen bezala. Azkartzen hasi zaigu Sebastian lehen genuen amotela, jakintzazue gizon hau dela, motorrezkoa diesela,
Jakin zazue gizon hau dela motorrezkoa diesela. Azken batean zelebrea da, saioak hartu dun falta, hiruari gera eta beste hiruk, kantatu nahiaren planta. Adar jotzea izan da todor, adar jotzea barka. Amai dezagun oaingo saioa, imitatzen hasi data. Amai dezagun oaingo saioa, imitatzen hasi data.